eta ongi etorriak bertaratu zareten guztiak. Egunon, baita ere, streamingez Gabon Kanten jaialdi honetaz gurekin gozatzeko prest zaudetenei. Oraingoan bai, hoi eta merezi den bukaera emango diogu urteari, jai giroan, gozotasunez eta elkarrekin. Ilusik garagarriz prestatutako jaialdia duzu egunak beti, baina ilusio gehiagoz posible bada denok berriro batera sentitzeko beharrak sortutako ilusioz. Beraz, atzerapenik gabe, haur hezkuntzako 3 urteko gelakoekin hasiko dugu emanaldia. Dindandon kantua eskainiko digute. Aurrera, nahi duzuenean. Oso ondo, hasiera polita izan dugu. Oso ondo, hasiera polita izan dugu. Jarraian, haur hezkuntzako 4 urtekoen txanda da. Hauek, No te dago Gaspar abestuko digute, eta ondoren, Rainer Hooky Pooky ingelesez, nahi duzuenean.
Orain, haurreskuntzako 4 urtekoen txanda da. Hauek Nonote dago Gaspar abestuko digute, eta ondoren Reindeer Hokey Pokey ingelesez. Nahi duzuena? Estalpera joan behar, gabon gabon bila eta estalpera joan behar.
poki ingelesez abestuko digute. Nahi duzuenean. You put your hooves in, you put your hooves out, you put your hooves in, and you shake them all about. You do the reindeer monkey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your antlers in, you put your antlers out, you put your antlers in, and you shake them all about. You do the reindeer monkey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your tail in, you put your tail out, you put your tail in, and you shake it all about. You do the reindeer monkey and you turn yourself around. That's what it's all about. You put your red nose in, you put your red nose out, you put your red nose in, and you shake it all about. You do the reindeer monkey and you turn yourself around. That's what it's all about. That's what it's all about. Bikaina izan da benetan. Eta bukatzeko, HHko nagusien txanda iritsi da. Hauek olentzero eta astoa eta turroi eta pasapaia abestuko digute. Aurrera! Txalo bero bat!
Nahi duzuenean. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa belarritik dira, astoak olentzeroi proketatik dira. Olentzero kastoa belarritik dira, astoak olentzeroi proketatik dira. Tira, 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 konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai Uztanetik dira, astoak olentzeroi, herrikotik dira, olentzero kastoai uztanetik dira, astoak olentzeroi, herrikotik dira. tira, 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 konponduko dira. Olentzero kastoai belarritik dira, astoak olentzeroi proketatik dira. Olentzero kastoai uztanetik dira, astoak olentzeroi herrikotik dira. Tira, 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 konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidea galdu eta haserretu dira. Bidea galdu eta haserretu dira. Bidea galdu eta haserretu dira. Konponduko dira. Txapakatu, olentzero. Oso ondo. Orain turroia eta pasapaia abestuko digute. Nahi duzuenean. Ondo, eta bukaeran gogoratu,
Basapaia. Primeran ekipoa. Honenbestez, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Ondoren, ospakizuna ondo bukatzeko, Santomasuna ospatzeko, familia, ikasle eta irakasle guztiontzat txistorra jana izango da eskola aurreko frontoian. Guztiok gonbidatuak zaudete. Egu berri eta urte berri zoriontsuak opa dizkizuegu. Ondo izan! Olatuekin jolastuz harrapaketara, eta ondarrak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Alde zarra goizero bezarkatzen gaitu, gure erroen gainean hartu dezan arnaz. Kanpandoreak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, munduak mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraikiaz motan. Orain gara fraide kutsi zizkiguten delak, kolorez jantzitako pasillo tarrelak, egin ditugun ametsak, eta egingo ditugunak. Orain argitan eseri ginen denak gara, langileta guraso guztien taupada, egin ditugun ametsak, eta egiteko ditu
ikasten. Mende bat mundu bat irakasten. Beste mundu mende bat, eraiki asmotan. Olatuekin jolastuz harrapaketara, eta hondarrak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Alde zarra goizero bezarkatzen gaitu, gure erroen gainean hartu dezan arnaz. Kanpandorreak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, munduak mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Orain gara fraide kutsi zizkiguten gelak, kolorez jantzitako pasillo tarbelak, egin ditugun ametsak, eta egingo dituguna. Orain alpitan eseri ginen denak gara, langile eta guraso guztien taupaga, egin ditugun ametsak, eta egiteko dituguna. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Beste mundu mende bat eraiki asmotan. Beste mundu mende bat eraiki asmotan. Olatuekin jolastuz harrapaketara, eta hondarrak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Alde zarra goizero bezarkatzen gaitu, gure erroen gainean hartu dezan arnaz. Kanpandorreak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Orain gara fraide
erakutsi zizkiguten gelak. Kolorez jantzitako pasillotarrelak, egin ditugun ametsak, eta egingo ditugunak. Orain argitan eseri ginen denak gara, langile eta guraso guztien taupada, egin ditugun ametsak, eta egiteko ditugunak. Mende bat, mundu bat irakasten. Mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Beste mundu mende bat, eraiki asmotan. Olatuekin jolastuz harrapaketara, eta hondarrak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Alde zarra goizero bezarkatzen gaitu, gure erroen gainean hartu dezan arnaz. Kanpandorreak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Orain gara fraide kutsi zizkiguten gelak, kolorez jantzitako pasillotarrelak, egin ditugun ametsak, eta egingo ditugunak. Orain argitan eseri ginen denak gara, langile eta guraso guztien taupada, egin ditugun ametsak, eta egiteko ditugunak. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Beste mundu mende bat eraiki asmotan. Beste mundu mende bat eraiki asmotan.
olatuekin jolastuz harrapaketara, eta ondarrak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Alde zarra goizero bezarkatzen gaitu, gure erroen gainean hartu dezan arnaz. Kanpandoreak egun urte kontatu ditu dagoeneko. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. orain gara fraide kutsi zizkiguten gelak, kolorez jantzitako pasillotarrelak, egin ditugun ametsak, eta egingo ditugunak. Orain alpitan eseri ginen denak gara, langileta guraso guztien taupada, egin ditugun ametsak, eta egiteko ditugunak. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten, mundu bat, mende bat Antonianotan, beste mundu mende bat eraiki asmotan. Mende bat mundu bat ikasten, mende bat mundu bat irakasten. Egunon guztioi, Eguberrietako lehen hezkuntzaren jaialdia hastera doa. Lehenik gure ongi etorriri beroena, hemen gurekin gabon giroan elkartu zareten familia, lagun, ikaskide eta irakasle guztioi. Egunon, baita ere, streaming ez, Gabon kanten jaialdi honetaz gurekin gozatzeko prest zaudetenei. Oraingoan bai, hoi eta merezi bezalako bukaera emango diogu urteari, jai giroan eta gozotasunez elkarrekin. Ilusio ikaragarriz prestatutako jaialdia duzue honakoa. Beti baina ilusio gehiagoz, posible bada denok berriro batera sentitzeko beharrak sortutako ilusioz. Oraingoan bai, hoi eta merezi bezalako honez betez hasiera emango diogu saioari. Lehen mailakoek dindandon abestuko digute. Aurrera!
Oso ondo! Bigarren mailakoen txanda iritsi da. Hauek Dilindon Dandi kantarekin gozaraziko digute, nahi duzuenean.
Hirugarren mailakoen eskutik jarraian Aleluia kantaz gozatzeko aukera izango dugu. Aurrera! Eta bertso sortaz batez. Orain bertso sorta. Gogoan gorde mereziduna,
a poner de frente, ¿eh? Laugarren mailakoen txanda ondoren Gabon gaua heldu da kantarekin. Txalo bero bat.
Isilik mesedez. Bosgarren mainakoak datozkigu orain. Jose eta Maria kantu herrikoia abestez. Aurrera. Isilik mesedez. Isildu mesedez. Eta bukatzeko sarreren txanda da, 6. mailakoena. Eguberri zuria, abestia eskainiko digute. Ea gustoko duzuen, nahi duzuenean.
Honenbestez eskerrik asko etxetik zein bertatik bertara gurekin egon zareten guztio. Ondoren, ospakizuna ondo bukatzeko, familia, ikasle eta irakasle guztiontzat txistorra jana izango da eskola aurreko frontoian. Guztiak gonbidatuak zaudete. Egun berri eta urte berri zoriontsuak opa dizkizuegu. Ondo izan!